Antxon, zer egiten duzu hemen? Ikusten duzu, orain hemen egiten dut lan. Nola horrela? Enpresa sarratu zutenean, nire ikasketerekin bat egiten zuen lanik ez duen aurkitzen. Orduan, menpeko pertsonen gizarte eta osasun, arretaren profesionaltasun ziurtagiria lortzeko aukera izan nuen. Eta hemen nago. Profesionaltasun ziurtagiria? Gaitasun ziurtagiria langile batek kualifikazioen katalogo nazionalean jasotzen den lanbide batean jarduteko gaitasuna duela egiaztatzen duen dokumentua da. Pertsona hori lan jarduera burutzeko gai dela bermatzen du. Gaitasun ziurtagiria dokumentu ofiziala izaki, zure kurrikulum profesionala nabarmentzeko era ezin hobea da, eta administrazio publikoek antolatutako edozein hautaketa prozesutan aintzat hartuko da. Bestalde, enpresa pribatuetan ere, egiaztagiri profesionaltzat joko da. Adibidez, Antxonek zaintzaile gisa egin nahi zuen lan, eta gizarte arreta arloko ikastaro bat egitea erabaki zuen. Mendeko pertsonei gizarte erakundetan gizarte eta osasun arreta ematea hain zuzen ere. Gaur egun 600 lanbide trebakuntza baino gehiago daude. Ziurtagiri ofizial hau lurralde nazional osoan da baliozkoa. Eta zu zer, lanean zaude? Ez ba. Orain dela 2 urte amaitu nituen ikasketak, baina ez dute zer aurkitzen. Egia esan, oso etxita nago. LH bat egitea pentsatu dut, baita kanpora joatea ere. Da zergaitik ez dituzu begiratzen profesionaltasun ziurtagiriak? Ziurtagiri hauen bitartez lanbide edo lanpostu jakin batean jarduteko beharrezkoa den prestakuntza praktiko eskaintzen da. Gainera, hilabete gutxitan lor daiteke eta hain garrantzitsua den esperientzia praktikoa ere zeureganatuko duzu. Ama, gaur Antxonekin aurkitu naz. Badakizu zaharren egoitza batean zaintzaile moduan lan egiten duela? Profesionaltasun ziurtagiriei buruz informatzea ideia ona dela esan dit. Gaitasun ziurtagiriei buruzko informazioa lanbideren webgunean aurki dezakezu, www.lanbide.eus. Nola lortzen edo egiaztatzen da ziurtagiria? Informazio guztia gure webgunean duzu. Hain zuzen ere gaur, enpresan, profesionalki ziurtatzea interesgarria izango litzatekeela esan digute. Ezagutza eta esperientzia praktikoa ditugu, baina ez dugu ezer ziurtatzen duenik. Dagoeneko, lan esperientzia baldin baduzu, baina hori egiaztatzen duen gaitasun ziurtagiririk ez baduzu, zuretzat ere komenigarria izan daiteke. Esperientzia aitortzeko deialdiei buruzko informazio guztia lanbideren webgunean aurkituko duzu. Ziurtagiria era hauetan lortu ahal izango duzu. Bat, lanbidek egiaztatutako zentroetan prestakuntza jasoz. Ziurtagiria prestakuntza moduloak edo prestakuntza osoa jasoz lor dezakezu. Bi, lanbide gaitasuna lan esperientziaren edo prestakuntza bide ez ofizialen bitartez ebaluatu eta egiaztatuz. Eman izena prestakuntza aitortzeko deialdi edo prozesuetan. Gaitasun ziurtagiriek. Lanbide etorkizuna birbideratzea ahalbidetzen dute. Zure lan esperientzia egiaztatzea ahalbidetzen dute. Gaitasun ziurtagiriek enpresei abantaila asko eskaintzen dizkiete. Langileak birziklatzea errazten dute, eta hauek merkatuaren beharren arabera moldatzen dituzte. Hasieratik erakundearekin bat egingo duten prestakuntza zehatza, eta lan esperientzia handiko langileak kontratatzeko aukera ematen dute. Kontratu hobaridunak egitea ahalbidetzen dute. Praktikaldiko kontratuak. Informazio gehiago hemen, www.lanbide.eus. Gogoan izan, gaitasun ziurtagiria gauzatutakoan, webgunearen bitartez edo lanbideren bulegoan eskatu behar duzula. Prestakuntza eta jakintza enpresa eta erakundeen etorkizuneko oinarriak dira. Informa zaitez, gaitasun ziurtagirien prestakuntza eskaintzari buruz lanbiden. Enpleguaren alde lan egiten dugu.